Kaixo, Eibartar, gaur egun berezia Eibartarrontzat, azaroako 30, gaur da San Andres eguna, eta hemen bildu gara Eibartarrok Untzaga plazan, batez be, baserritarrei galdetzeko, zelan bizi izan daben gaurko eguna, gainera gaur aterri dau kriston eguraldia dau, kriston ambientia, eta ikusiko dugu, jendia nola egondan gaurko ferixian. Lehen urtia hemen San Andres azokan edo urtero etortzen zari, Bai, hori da. Kaixo, da eskerrik asko. Bai, lehen urtia San Andres azokara gatozela, elgoi garti gatoz eta gukitzen ditugu zagarretikan ekoizitako produktu diferentiak. Zagardua, zumua, membrilua, mermelada, kompota, ospina, eta gure zumuak inindako madalenak. Zagarrai dana ataratzen dozu, zagarretik dana sortzen dozu. Hori da, eta aurrera begira ere beste produktu batzuk ere etorriko dira. Bai. Eta, dale lehen gurtia Eibarren, San Andres azokan, gainera azoka importantia da Eibartarrontzat, nola ikusi dozu girua eta gentia batez be? Animauta zeusen, erosi dabe? Bai, hori da, lehen gurtia da, danek esaten da bez, plaza hona dela Eibarko San Andres azokia, eta bai, nabari da. Bai, konfirmau dugu baietz. Hori, jende pila bat ibili da, jendeak ere oso ondo hartu ditu gure produktuak eta goguakin, hori da. Kaixo egunon, zelan gaurko eguna Eibarren San Andres azokan? Oso ondo, oso pozik eta oso ondo saldu da eta oso pozik. Urtero etortzen zarie, lehenengo aldixa da? Ez, urtero gatoz, ama da eramatzago eta 10 urte pastelak iten, eta 20 urte edo eramatzago hona etorten. Osea, que ya... Gara herrian. Ja, Eibar ezagutzen duzu eta Eibartarroko bai zuei, ez? Ta, zuk esan duzun bezala, euskal pastela da saltzen duzuen hori, eta, ikusten dutenez, hiru txiki bakarrik geratzen dira, dana saldu duzue? Bai, dana saltzen da, hemen gu behintzat dana saltzen dugu hemen. Ze ondo, eta zein da, ez dakit, trukua, zuen euskal pastela, ze daka, ze berezitasun daka pastelak? Gure berezitasuna, amak ikasi zegoen gozo gintza iparraldean, orduan bada iparraldeko estiloa gaz, deko krema gitzigo, maian da oso leuna, oso suabea, oso hori da gure fuertea. Eta gainera egin berri, ekartze ditugu egin berri, eta... Eta ikusten dute Eibartarroi gustatzen jakula zuen pastela, bestela esan hain beste salduko. Gaztaien artean, zelan junda gaurko eguna San Andres azokan? Ondo, oso ondo, eguno oso politxe edarra urten dago eta salmentape oso ondo. Bai, zango zenun jendeak Eibarren Gaztaia jaten dugula, edo bintzat ikusten dugunean zan dugu, goiaz probatzera, ez? Bai, nik esango neuke egiz esan guk bizitza guztixen amamalen plazara etortezan, bizi guztixen saldu izen dugu Eibarren eta San Andres azokara jenti urreratzen da
gaztai erostera eta danetik erostera nik uste dut. Gainera, badakigu, bueno, aurtengo azken bi urtiak gogorrak izan dira zela baserritarrontzat, eta nola ikusten duzu oin egoeria? Hobetzen doiala? Segun, azokarik ez egotik gutzako bai izen da nahiko berakadie azken bi urte hauetarako, baina salmentei dago kixonez ez da izen, izen urte txarrak. Gentie bertan egon danez ondo saldu da, eta urten adibidez, ikusten da hori, eta gainera aurten prezitsuek danak igon dau, eta sektore honetan bastante geixa, zerealak asko igon dau besti ordun. Ez da urte honak eta ez dakitzelako getorriko den, baina bueno. Kaixo, egunon, zemuz gaurko una Eibarko azokan? Nahiko ongi, ez gara kejatuko. Gainera guraldi hona indau, horrek lagundu dau. Ja, guraldi hona nahi genuen, eske hainbeste uriagaz ja apurtxuen askaturik. Bueno, eta Zornotzatik ze karri dozue gaur Eibarrera? Sagardoa, txakolina, kipula gorria, txuria, kalabazak, indabak, artoirina, deko denetari apurtxuet. Zango zenuke Eibarren edaten dugula edo behintzat, ikusi duzunan gaitxik? Nahinki ongi. Da, sagarda eta txakolina parean dabil. Asko daten dugu ez? Ondo saltzen da hemen. Da Gipuzkoa, baina apresioa digute hori Bizkaiko hori. Hori beti, bueno, eskerrik asko eta espero du ondo jarraitzia. Bai, eskerrik asko, zuei. Kaixo, egunon, zelan gaurko eguna? Bueno, oso ondo, igual ditxe lagundu dezku eta posik. Gainera, etxetik gertu ez, Oraluzekuak, eta hemen Eibarren, beti etxian bezala. Hori da, bela sartzen da ona eta segitxuan etortzen da. Bueno, eta ikusten dugunez, asko saldu duzu gaurko egunian, ez? Ze pasau da, ogixakin batez be? Ogisa saltzen da pioa, gaur baskarixak eta egongo dira, eta jentia basarriko ogixak jateko amorratzen da.